Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin, semideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu alizateko. Erruke jauna, barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta katera lurrean horrein godo izakilei, haina unita ere zaitugulako, horazu, erinkatu azu, horesten zuri, hauste zagur eskerrat zuri. Haina gozauna, zeruko errege, jangoiko aita guztiaduna, jauna, seme bakar Jesu Kristo, Jainko jauna, jainkoaren bidoz, aitaren seme. Zuken zentezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zentezu munduko pekatua, entzu gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri dizaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goi goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Amen. Egin dezagun otoitz. Emaiguzu jauna zure zerbitzarioi zeruko graziaren doaia. Maria Virginia zure semearen ama egin zenuenean, gure salbamenaren hasiera izan genuenok, haren jaiotza ospatzean, pake osoa iritsi dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zure gine eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Mikeas profetaren liburutik. Zu, Efratako Belen, Judako errisketan txiki hori, zuregandi jaioko da Israelgo agintaria. Aspaldikoa da haren sortzea, betiereko egunetakoa. Horregatik utzi egingo ditu jaunak, amak aur egin dezan arte. Orduan haren senide ondarrak, Israelgo semeetara itzuliko dira. Zutituko da eta jaunaren indarrez larratuko ditu, jaunaren bere jangoikoaren izen handiz. Lasai biziko dira. Haundi agertuko baita lurraren mugetaraino eta ura izango da gure pakea. Jaunak esana. Kanta jaunari San Lucasen liburutik. En aquel tiempo subió Jesús a la montaña a orar y pasó la noche orando a Dios. Cuando se hizo de día, llamó a sus discípulos y escogió a 12 de ellos y los nombró apóstoles. Simón, al que puso de nombre Pedro, y Andrés su hermano, Santiago, Juan, Felipe, Bartolomé, Mateo, Tomás, Santiago Alfeo, Simón, apodado el Celotes, Judas el de Santiago y Judas Iscariote, que fue el traidor. Bajó del monte con ellos y se paró en un llano con un grupo grande de discípulos y de pueblo procedente de toda Judea, de Jerusalén y de la costa de Tiro y Sidón. Venían a oírlo y
ya que se los curara de las enfermedades, atormentados por espíritus inmundos quedaban curados, y la gente trataba de tocarlo porque salía de él una fuerza que los curaba a todos. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Estamos celebrando, además del día, vamos a decir, de fiesta de aquí de Goldarat, la natividad de la Virgen, podemos decir el cumpleaños de la Virgen María. Es el día de su nacimiento, cuando alguna persona que queremos cumple los años, celebramos de una forma especial, le tenemos en cuenta, hacemos una merendola o una comida o alguna cosa, y hoy celebramos de una forma especial el cumpleaños de la Virgen María, teniendo en cuenta que estamos celebrando el cumpleaños de María, que está en el cielo en cuerpo y alma, es decir, según la fe cristiana, hay dos formas de explicarlo, pero la más habitual es que María murió y luego resucitó y fue llevada al cielo en cuerpo y alma. Entonces se encuentra en la forma en que también nuestros difuntos tenemos la esperanza que van a llegar. Y estamos celebrando hoy su cumpleaños, su nacimiento, pensando que sería un momento, como todos los nacimientos, de especial alegría. Un momento en el que seguramente Joaquín y Ana, sus padres, sentirían una alegría enorme. Nació la Virgen María, vamos a decir, de una forma en todo natural, normal, salvo el hecho de que Dios quiso preservarle del pecado original, que solemos celebrar el 8 de diciembre, pero todo el resto, digamos que es un nacimiento normal de una persona escogida por Dios para luego venir al mundo por medio de ella, pero en cualquier caso nada llamativo, sino que vemos lo bonito que es lo común, lo ordinario, lo humano. Dios ha querido que las cosas de este mundo, las cosas más pequeñas, las cosas cotidianas, vividas con amor, vividas con alegría, es algo bonito y que quiere que nosotros estimemos. Por eso hoy celebramos el cumpleaños de María, de nuestra Madre del Cielo, con toda esa alegría y belleza, que son como dos características que rodean todas las fiestas alrededor de la Virgen. Alegría y belleza son, desde el principio, vamos a decir, es un sentimiento del pueblo cristiano, desde primeros siglos, oraciones antiquísimas, tota pulcra es María, todo hermoso, hermosa eres María. Todo alrededor de la Virgen da como alegría, belleza, tranquilidad, paz. Es lo que quiere Jesús que sintamos ante nuestra Madre del Cielo. Como la Madre en la Tierra da esa paz, esa confianza, esa alegría en los momentos buenos, en los momentos malos, también la Madre del Cielo nos da esa sensación desde arriba. Estamos con ella, ella está con nosotros y hoy celebramos su cumpleaños. Eta eskatzen diogu, ama Virginiari gaurko egun honetan oso beriziki, Goldarazko herriaren alde. Bertako zaindaria da, gaurko egun honek ematen dio izena gure elizari, gure parrokiari, zeo zerengatik aukeratuko zuten gaurko egun hau, hemen dugu ama Virginiaren irudi hau, eta gaurkoan ospatzen dugu bere jaiotza, eskatuz bere bitartekaritza. Gure herria gorde dezala, zaindu dezala, gure alde egin dezala, hobeak izan gaitezen, elkar maita dezagun, elkarrekin gustora ongi bizi gaitezen. Hoiek denak eskatzen dizkiogu bihotz bihotzetik zeruko gure amari. Eta egin ditzau orain gure eskariak eskatuko dugu. Kristau herri osoaren alde. Elizaren seme alaba guztiek bat eginik, Andre Maria Virginiaren jaiotza ospatzean, postu eta jainkoaren handitasuna goretsi dezagun. Eskadi ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Mundu osoan justizia eta bakearen alde. Bakearen erregina den Ama Maria sortzeak, agintarien eta denun bihotzetan, guztien artean harremanak senidetasunean oinarritzeko gogoa piztu dezan. Eskadi ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure
kaltetuak, gaixorik, lanik gabe, persegituak, bakardadean eta etxita bizi direnen alde. Jainkoagan konfiantza izan eta gu guztion solidaritatea jaso dezaten. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure esaria. Koldarazko herritar guztien alde, batez ere gehien sufritzen ari direnen alde. Andre Maria Virginari egunero degozioz otoitz eginez, eta elkar zintzo maitatuz bizi gaitezen. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure esaria. Gerraren ondorioz, virusa jota eta azkenaldian goldaratzen hil diren guztien alde. Jaun errukitsuak, beren utsegite guztia barkatuta, Andre Maria Virginarekin batean zeruan betiko atsedena goza dezatela. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure esaria. Eta hemen bilduta, herri honetako zaindari den Andre Maria Virginaren jaiotza pozik ospatzen dugun onalde. Gure zeruko amaren maitasunean eta elkar senidetasunean bizi gaitezen. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun jauna, bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Sagaratu egin zuen ezkero, berak atera gaitzala pekatutik, eta zure gogoko egin dezala gure eskaintza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin, amen. Gora bihotzak, amen. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri. Eta zu bedeinkatzea eta gorestea Maria beti Virginia doatsuaren jaiotza ospatzen degun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez zure seme bakarra, eta birgintasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia Jesu Kristo gure jauna. Beronen bitartez, aingeruek zure onditasuna goresten dute, Espiritu doatsuek zure ostea adoratzen. Goiko indarrek zuri auspez agur egiten, postasun berak bairitu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santu. Oh.
Arbai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerren emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco Goretas aktorekin, Francisco Goretasarekin, eta bizitzen guztekin batean. Gogoan izan jauna, piztiko itxaropenean joan direk gure senideak, eta hildako guztiak ere. Ahar izazu zeu derpegiaren horietan. Erruk izakizkigu arren, gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostu santuekin eta gizaldi guztietan, zure arizkide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorez ezagun. Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Amen. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguzti duen horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruratan zeana, santizan beri zure izana, etor beri zure errekua, egin beri zure naia zeruan bezala lurrean ere, emain ez du gaur egun ontako ogia, parkatu bezorak, gure gebetu ez omeni markatzen bide dugu bezero, ez da ez zure gaitzazu. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guztu bakea gure egunotan. Zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxoropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure sanada apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea. Jangoikoaren dintotza, jauna. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jesus maitea zen, azpen afarian, beraren manari, arrota horian, gure zazarrari, itzeko aurrean, maitasun.
egin dezagun otoiz. Jaunartze honen bidez, indartzen dezu jauna zure eliza. Emaiozu poz betea Maria Virginiaren jaiotegun honetan, jaiotza horrek ekarri baizioen munduari salbamenaren itxaropena eta egun sentia Jesu Kristo gure jaunaren bitatez. Amen. Eta bere prozesioa. Ingo. Aurrena. Jainkoaren ama aitugu maite beti beti zaitugu maite Ezin badu
semea gaizki ikusi, nola amarik onenak alizango nagutzi. Nerea ez okerlezean azoik arotzen dugu. Ez ganto lastana ni zuretzat arnazu landuta gorde beti zeruratu nazazu landuta gorde beti zeruratu nazazu aingeru bate mariari dio graziaz betea hangoikoaren semeari emango diozu sortzea goizarra txeta eguerrikan bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Angoikoaren aizantua, nigande adila egina, izan nahi din jarrerea, baina eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, jainkoaren seme maitea, izatasun ez da jazten, oiontasun egiazko, bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, aintzaitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Isuri ezazu jauna gure bihotzetan zure grazia, aingeruak esanik, zure semea gizon egindala jakin degunoi, haren bitartez ere, zeruko glorira iritsi gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin egika zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean.